Ez txertaz zinteatu. Bizkat txapa izan da, baina zu benetzea zerta zenteatzen duten. Ni norekin hitzein baretu euskeraz. Hau bizit, izan baldin batzu, horrenok hitza beti eskeraz iniezula, eta ordu bat segurazki jakingo zu, batanakin hitzeko aukera izango zula. Adibidez, nik barrilan ez denaz euskaraz hitz dugu, baina falta ez dakina. Olungu, zein behar dauz elkarrekin, euskeraz, opekin erdenaz? Nola dakizu ez dakila euskeraz? Osea, erderaz erantzutolako, igual daka orduntxe aukera belarri presti izaneko, igual behar desiatzen egoa, behin euskeraz iteko. Orduan, hori da belarri presti izatea? Euskeraz ulertu, baina hitz egiteko gaitasuna ez dutana. Oga, eta bestia izaten jo, behin euskeraz iteko. Orduan neatxa zer da, neatxa ite du txapurrakin euskeraz da, nekin erderaz. Orduan neatxa zer da? Nekin euskeraz iteu, Ni juntela izenean esan dio, atxi mundo, beti esan dio, lokalian. Neatxa, eta zuzteiztean neatxakin ez ziten. Batik alien ikuste baldin be, bagaldetik merko jo, batik jauna bindet lagunekin bagaldetik merko jo, batxi da, lokalian, beti lokalian sartutan. Orduan neatxa, hau bizizengoa? Belarri preste bai? Bilak? Bilak, fitxak edarrak, azu etxian. Bueno, mamako jo eta ikai. Ta, creo, beste osba, porque hau no izitea, oain festa datosti. Gero ni agustu, benidorrean ikua. Benidorrean? Gurasokin. Ni irani arte ez daka libre, Balasai, irailean, etorri indarragatu da udara osuan, eta gero, azaruan 23 abenduak 3 arte izango ariketa hau. Belarreko zuru goizetan garbitu, Hain nahi hartzen, Poliki hain nahi. Eta, orduan, nik lenguzu Pascal, Markinan eta Brinkolan da, oikin ingoet? Oike hasingo bezer lan? Nik kaskanten bazka lenguzu batzu. Udaran, pratik, ara jokoan naz. Aurreko hitza euskara botakoet, eta igual belarri prespidak, eta hau bizik uste baino gehiago igual, azalduko ja, Benidorrean izango, hor kalen famatu adenak eskalduna konbentiana. Izurituak eskatzea badean. Mira, gaz bat ingo dugu. Gaur hasiko geha euskaraldiakin hemen, dano batera argazki bat enteako dugu, eta gero lagundu nahi dunak, hemen dakazue, izene bateko horria. Erazko daude laguntzeko. Etorri gu gana eta venga, guazen argazki etatzea.